magia egiteko tresneri guztia alde batean, eta kozina bestaldean, eta hasiko gara esneo piltxo batzuk egiten. Venga, hasiko gara ba. Gustate jatzu gisa jateko? Bai. Ez dago zulan, legunean batek ezakatu zian, ogia noiz ebait egiten nuen, eta hauek ogia baino gehiago geratzen dira, hola, pila moduan, boio antzerakoak, niko xamurra geratzen dira, baina etxean egiteko oso erresa da, eta benetan oso gozoa dira. Eta errezetan egin azin baino lehenago, Pilar Garamendiri musu handi bat, legunean zenarrakin egon itzen, eta bakit egunero ikusten gaitula, eta hemendik aupada bero bat. Bueno, hau oso errezeta erreza da. Ez dauko inungo zukaldien ibiltzen zan normani? Bueno, batzutan. Zuk azkenian zegingo, zulan magia inda. Zuntzitik erbi bat atera eta jazta. Baina inda, erreta. Da inda, hombre. Hori ez. Ezin da. Lastima, Honi izango zan, Bai. Ez, baina zukaldien ibiltzen zan? Bueno, ibili bai. Ni gustago egiten jat, gustatzen jat sukaldatzea, ez jateko egitekoa. Hau da, niretzako sukaldatzea, bueno, jendea datorren nien etxera da, bai ibiltena, sukaldean, baina egunerokoa egiteko... Eta zeiten dizolan berezia, edo ez da zaizkizunan lagunak eta horrela, o... Bai, gauzatxo berezia, ez da, salsa roquefort, endibiakin, daulako entxala animatzen potentea zara da. lako gauza egiten, Bai, animatu, bai. Gero urten ez dakit nola urteten diren. Laguna behintzat bueltan etorten dire. Zerbait joan dengo, gero espektakule ematen diozu baita. Edo ez dieko kobratzen, ez dakit. Hori bada. Baina gero lagunekin dago oso ohitura magia egiteko. Magia, bueno, hasieran gehiago. Oin horren bestez, ja, askatuta daude. Bai, esango te, Imanol, berriak. Berriro kartekin, bai, el 3 de pikas bakigu, nola ite dozun, Ja, baina, bueno, truko berriak ikaste dituzunean, hori nola, lagunei aurrenera ikusten dizu o etxekoei? Karo, probatzeko beti etxeko hijo behar, ez? A ber, aita ama, jesarri hor. Ikusten da, edo neska lagunari, edo lagunei, venga. Ze, ikusi osue? Jo, pues ikusi jatzu ez dakiz, edo lagun magoi ere. Askotan magoen artean egiten ditugu entsaioak eta... Eta geratzen zarete holan, hori trukoa batea besteari kontatzeko eta kontatzen dizkiozu, Bai, ez da oso mundu itxia. Hori, nik pelikulak eta ikusita dauka eta magoen artean, zuen artean beti, ez da izu, pikea, eta beti jakin nahia beste azeiten duen. Zegoen, garai batean nik uste zegoela, baina gaur egun teknologiekin da, internet, da, liburuekin da, asko zabaldu da, eta nik uste magia ez dela bakarrik sekretua. Hau da, nik oso magia potentea egin dezaket, baina jendea aspertzen baldin badut, jendeari bosta sola ze magia egin dudan. Jakin inberra saltzen, ez? Hori da. Izan aldi igual truko errexauak, baina egitea zerbait eramangarria, ero saio polit bat, jendeak guztu. Hori da, entretenigarria. Hori da. Bai, tamariz bezala, tamarizek egiten duena oso ondo dau, baina kontxo jendea tamariz ikustera doa, ez da oso barregarria dalako tipua, da oso ondo eraman. Dena da, showa, guztia orokorrean, ez da bakarri magia. Hori da. Hori gauza askotin geratzen, badago jende bat, diela oso onak berean, baina ez dakitela saltzen. Gero dila hori pixa sosuak eta bai, esatu kriston truko egin dute, baina... Baina, enau harrapatu hori da. Ni bazpa alkondala aldatu nahi, zelengoa sarra zegoen. Izu hemen erabili da, egunero hemen gaude, eta azkenean honek gauzak gastatu dira. Bueno, horrena, Imanol, jarriko zeitu zuri, hemen, legamia daukagu, legami freskoa, eta legami hau ingo duguna da, irin pixkatekin, eta azukrearekin, eta urrepelakin desegin ingo zu. Sarrezkat utziko dizut, eta ea nola egiten duzun legami hori desagertzen. Bale. Magiakin, hori oin eskuekin desegin hor. Bale. Azukrea utziko dizut, azukrea gehitu horra. Bale. Dena? Eta gero, bai. Venga. Eta gero legamia ere bota hor txikituta, eta gero urrepela, mendako urrepela, 125 mililitro erolan gutxi gora bera, eta desegin ingo du. Eta nirien bitartean, jarriko dut, atxean badaukazu, katillo handi batean, ero bol batean, eskuekin egin. Eta aurrak baldin badauzkazue, beti esaten dizu dena. Aurrak sartu, sukaldean, eta zikindu arazi, eta saltzan jarri. Hau, hemen alde batetik. Gatza botako dut, goiaraka da txiki bat gutxi gora bera. Oliba olioa. Eta esne epela baita, hemen beste 125 mililitro dauzka gutxi gora. Eta gero, jarriko dutena nazten, Imanolek bikainki desagerrazten ari dan legami horrekin. Hor gar gutxi gora bera. Urrengo, bakizu kuadrego ikusten egongo dira, eta urrengoan bakizu zerrin behar diezonkun etxian, ez? Bai. Endibi hori laguntzeko, ogia etxean indako. Hori da. Hau ikusiko zu, ez daukara inungo misterio.
Boi, Manol, magia. Bai. Beti erakarri izan zaio, nolatan, txikitatik izan zara, gero, Nik betidanik gogoratzen dut neure burua magia gustatu izan jatala. Bai, oso, hombre, ni txikitan, ba, magia egin enekien egiten, baina, bueno, baneukan neure magia bueno, zeuk ere izango zen, no? Magia borraz. Nik izan nuen magia borraz. Denok izan dugu gure bizitzan magia borraz bat. Eta, ba, magia borraz horrekin nik gogoratzen dut neure burua jolasten nuela horrekin, ezta? Eta gero etxekoa eta trukoak egin. Claro, etxekoa egiten, da gabonetan gero txanoa pasatzen, magia egin ondoren gero txanoa pasatzen. Familikoen artean, ez? Hombre, bai, artista bai eta pobrea ere. Hori da, beti. Pasatu, Eta bai, ez dakit, ez dago momentu bat non esan nuen, mago izan nahi dut. Osa, nik behintzat ez du gogoratzen nire burua hori pentsetan. Azkenan, mago izan naiz, pixka bat, pues, bizitzak horretara bultzatu nahuelako, baina... Hori ze izan zen, lehioan ikasten naizera, han kafetegian, beste horren beste kartetan jolasten, horrek ja, elduzi kartak hor ja, engantzatu egin zituzten. Hori publikoki ezin dut esan, bestela irabazi nituen apuesta guztiak, itxalita du kamara, ez da? Bai, irabazi nit, bueno. Egia esan enuen asko jolazten, musean eta ez. Zegoen nik, gogoratzen nik ostolaitza ikasi nuenan lehioan, eta zegoen jendea orduak egunero kafetegian pasatzen zituzten. Bai. Hortik, zema mago bueno, magoak ez dakit, baina taureak mordoska seguro aterako zirela. Eta batzu nire kuadrian ez dira urruti biliko. Eta hor ja, bueno, batean, nundik gero... Bueno, nik gogoratzen dut oparitu zidatela horrelako kutsa magia borra santzekoa zan, baina etzan magia borra zauzan Tamarizek sinatuta. Tamarizek atera nolako kutsa bat. Eta kutsa horrekin, benetan, ja, afizioa, benetan... Ez dakit, gehitu zitzaidan. Ze adinekin izan zen hori kutsa horre? Hori txikia, ez dakit, 10 urte. Bai. Eta egia zan, ez ziren gauza hundieiak esplikatzen bez liburu horretan, baina, bueno, magia borraz baino serioagoa zan. Osa, hori izango zen urrengo puntu. Horrena magia borraz, eta zerbait gehiago nahi zuenak, hau hori da. Eta hortik ja magoen elkartera sartu nintzen. Magoak elkartu egiten garelako, magia elkartean, eta, bueno, gure artean sekretuak kontatzen ditugu elkarri, magia egiten ditugu elkarri. Badago lan eskolaik, ero lako zerbait mago ikasteko, ero zerbait Badago, bueno, Bilbon badago akademia bat. Horre egon nintzenik kurtso batzuk emoten ere, eta badaude aukerak, Madrilen ere badago eskola bat, badago gradu unibertsitario bat ere, Madrilen, baina... Mago ikasteko, Bai, baina ez daki ze puntutara arte den beharrezkoa edo egokia hortik ikastea. Azken finean, ez dakit, osea, bakoitzak bere bidea bilatu behar, arraro iten jatatzera begira ibiltea, Bai, barkatu, enrauta, ukindotan, enrauta... Lasai, bai, esan behar nun hori, badago laukera, eskola edo akademiak edo tailerrak egiteko. Baina azken finean, zeure buruari jartzen baldin badiozu, nola esaten da, bakoitzak bere buruari erakusten dionean, autodidakta. Autodidaktismo puntu horrek nik uste laguntzen duela bakoitzaren nortasun bilatzeko edo egiteko modu bat bilatzeko, ez? Bai, ze hor, azkenean, bueno, eskola hietan zera, ikuste dizu, trukoak, zera... Bai, eta nola itzegin publiko aurrean, nola saldu... Claro, hori nik uste hori garrantzitsua izango da. Claro, garrantzitsua da. Eta gero hor, azkenean ze gongo da. Gero, orduak eta ordua sartzea, ez? Bueno, nik uste pianista batek ordu gehiago sartu behar dituela mago bate baino, Edo sukaldari, oza... Suposatzen dut ere nire terreno dalako, baina nik ez dut uste horren saia denik nik egiten dudana. Suposatzen dut pianista batek berdin esango duela, ez pianoa jotzea oso erresa da, horrela egin eta pianoa jotzen zu, ja, kontxo, baina nik ez dakit egiten. Ez dakit. Ez diazu konbentzen, nik egia esan ikuste ditut hor mago batzu nola ibiltzen dian, eta esatu, horratzean ordu pila bat daude. Osea, ensaiatzen, ero, detaile txiki asko begiratzen, da, zezuk azkenean, sinestarazi behar diezu jende horri, o, bueno, iskutatzen jakin behar duzu hori. Bai, sekretuan gordetzea, zeo zer, ez da? Bai. Bueno, guk hemen sekretorik ez dago, ikusi duzue, osagai guztiak, induguna da, legamia urrepelarekin, esnea be epela zegoen, oin dena, nahaztu, bueno, ja, gora intzait, hau ez da, behira, sekula ez ekertatu, lan goraka olan txurrosku hori gora egitea, hau, Imanolen nik uste dut, bai, nizan nahi, barkatu, bai. Izena, ez daukazu olan, mago guztia baukazu, izena artistikoa. Hori dirua dekienak, Las Vegasen da horrela, neuk ez dekot. Nikan Las Vegasera zago.
Enaz, Juan. Dadoa bai, baina. Hori enteratu naz dado hori Bai, Las Vegasetik ekartzen nola. bai, dado batzu dauzkagu Las Vegasetik ekarrita, hementxe. Aha. Horrela. Oiek, ibilitakoak, holan kasino batean ere... Bai, hauek kasino baten norbaitek dirua galdu du dadonekin, bai. Ero, irabazi. Ez, galdu, nik hori Bai, ze normalean kasinoak izango di irabazteko. Bai. Beraiek irabazteko. Bai, kasino badaki nola egin ez galtzeko, bai. Aha. Bueno, guk hemen orea behin ondo nahaztu zaigula geratu behar da, holan elastikoa, holako ore elastiko bat, ba, honek beharko ditu gero pare bat ordu leku epel batean, sukaldean ero, normalean, ba, sukaldeak epelak izaten dira, ero etxean bekozua ero baldin baukazue, ba, bekozu onduan ero, eta honek ingo diguna da, ba, gutxi gora bere tamainua, irin pixka botako digu, eta beti garrantzitsua da, haizeak ez dio jodea. Orduan, ero zerbilleta batekin, ero film transparenteakin, tapatuko dugu, eta hon barko du pare bat ordu, eta ingo zaiguna da, azingo zaigu. Hemen legamiak bere magia ingo du. Bai. Eta azingo zaigu, ba, gutxi gora era, bere volumena, ba, biderbi izango da. Eta ero horti, ja, atela ingo dugu, behin ondo handituta dagoenean, eta ingo duguna da, opiltxoak. Opiltxo horiek, bakoitzak barruan sartu aldio nahi duguna. Guk ingo duguna da, batzuk maaspasakin ingo ditugu, Vale. intxaurra sartu alzaizkio, edozein frutu lehorrero, eta gero gainetik arrautza bat gorringoa atarako du, margotuko du, eta sesamo pixka botako dugu, ba, esotiko. Exotiko, bale, oso ondo iruditzen. Oso geratzen. Show business. Hori da. Guk hemen lanak aurreatu ditugu, eta 2 ordu ondoren horrela geratzen da. Eta hemen ikusten duzuen, zulotxo guzti hauek eta hori da, azkenean, ba, legamiaren azidoak, hemen haizea indute, eta iratu zaigu dana, uste zu? Oso esponjoso. Irin pixka beti jarri behar da mai gainean, eta oin, laranja baten tamainuko bolatxoak erengo ditugu. Vale. Den Imanolek niri eta izkiana modukoa kamisetatik. Eta listo. Oina, udaran topera ibiliko zinen, ero udaran ez duzu lan asko iten magoak. Ez pentsa, udan nik behintzat ez dut horren beste lanik izaten, badirudi festekin, da Bai. herriko jaiekin da horrela lan gehiago izaten dut. Nik normalean udan lasaia izaten dut. Gehiago izaten da Gabonetan. Bai, Gabonetan... Gabonetan, bai, olentzero datorrela da, umeak ere herri oporretan daudela, gurasoek ez dakiela zer egin umeekin, oporretan azkenan udan, joaten zara kanpora, baina neguan ez horren beste, ez? Eta neguan izaten du lan gehiago, bai. Eta zeinekin gustatzen zaizu gehiago lan egitea, Imanol? Umeekin, aurrekin, ero gurasoekin? Ero helduekin, parkatu. Nik umentzako bereziki den ikuskizunik ez daukat. Hau da, nik beti familiarrak egite ditut, hau da, gurasoak eta umeak egoten dira. Orduan, nik egite ditudan trikimailu batzu, pues gehiago daude zuzenduta umei, baina gehienak gurasoi daude zuzenduta. Hau da, gurasoeko oso ondo pasatuko dute umeek ere, hau da, umeek ikusi dezakete, baina ez da bereziki umeentzako prestatutako ikuskizuna. Beraz, nik nahiago nagusientzako. Hor artista izan garen, txanmagoa, Txanmagoa, hombre, Euskal Herrian, bai, noski. umeekin eta ondo moldatzen da, Oso ondo moldatzen zen, bai, eta tipo oso nasan gainera, eta... Zer da berataz? Bai, galduta daukat, baina badabil. Badabil, noski, bai. Ni goratzen dut ere, txikitan hor magia borraz da Tamarizekin kutxa horrekin da bilten nengola, txanekin egin nun tailer bat. Bai. Karo, txan gara jortan, bilten zan barrebusakin, ete beni bilten zan, paiasoekin da horrela. Eta, klaro, figura bat zan, da nitzako, pues ez dakit, 13, 14, ez dakit zenbat urte nituen nahi, 13 urteko gaztetxo bati, derrepentean hor, txanek tailer bat emotea, nik asko goratzen dut hori. Eta gero zuek, ez dakit, suposatzen dut nahi gabe, zuek izango dituzula referente batzuk hor, Tamarit askotan aipatzen duzu. Claro, Tamarit. Eta zuen laniteko modua, badaukai Tamarizen Hombre, bat. erreferentea dela ezin ukatu. Gauza da ni beti ere saiatu egiten nazela nik neure nortasun propio bat izaten. Askoz guapo gazala. Tamarit baina eskerrik asko, Zigor, eskerrik asko. Tamarit onartu beharra dago, ja, arpegi gaia graziosoa. Osea, gero nola hitz egiten duen da, Bai, ez da saia ere, esan barri zute, baina eskerrik asko ala ere. Erreferentea dela ezin ukatu, baina ni beti saiatu egiten az nortasun propio bat izaten. Hau da, naiz eta erreferentzia hori izan, ez dut izan nahi kopia bat ere. Claro. Hau da, saiatu, hombre, bai. Zure estiloa ere izatea, pixkat. Hori da. Bueno, hemen
ikustu honek ez dauka ingo ditugu piltxoak olan, beste erdi honi maspas batzuk dituko dizkio barruan, eta hau izango da maspasez betia. Eta beste izango dira hori. Bai, aprobetxatu behar du, norbait zurekin harremanetan jartzeko telefonoa o... Bai, bueno, web horria badauka, web horria behiratu dezakezuei, manolituino.com, bertan daude, hori, neure e-maila kontaktatzeko, bertan daude argazkiak, bideoak ere jarrita dauzkat, beraz, interesa baldin baduko ze bertan, Facebook bidez, bestela, Imanolituino, intuino, enegaz, eta hortik. Horregatik ez saltzen estatu batuetan. Eñeagatik. Imanol, hori faio handia, guk lagun bat daukagu, eta dauka lehioak eta hilo, eta orain arte kastaineta zen. Kastaneta. Kastaneta. Esan, genean, pon kastainares. Kastanares, holan gehiago osatzeko kanpoan da. Ni bestela, Brasilen ituino NH-rekin egin marko nuen. Ituino, NH-rekin. Karo. Polita. Eta bideoak eta ipatu dituzula, gustatzen zaizu beste magoen bideoak eta ikusi eta ateratzea trukoak eta nola egiten dituzten hori, gustatzen zaizu? Nik uste magoak garela magia gehien kontsumitzen dugun ikusleak, ez da? Magia ikuskizun badagoenean, claro, magia ikuskizun badagoenean edo zein herritan, norbait, publikoko norbait magoa da, ziur. Asko mugitzen garelako gure artean ikusteko, eta askotan mago bat ikusterakoan badakigu nola egiten dituen gauzak. Zuek ikustiko dituzue guk ikusten ez ditugu gauzak. Claro, zaila da mago bati ziria sartzea, baina guk disfrutatzen dugu beste modu batetara. Hau da, guk disfrutatzen dugu trampa nola egin duen ikustarekin, publikoak disfrutatzen du harritzen denean. Guk ordea beste gauza batzuk ikuste ditugu. Eta zu zer behiratzen dizu, zertan? Bueno, nola pentsatuta dagoen, nola eraikia dagoen trampa, edo ondo diskutatu duen, edo ze txarla erabili duen, ze kontatu duen hori egiteko, edo... Eta gero, itzeiten zuen artean itzeiten, legunen ikusi... Bai, edo, ze polita egin zen un detalle hori, edo ez dakit zer esatea, edo goma ez dakit nola jarri, edo atzamarra ez dakit nola sartu, edo... Bai, polita. Artistak. Bueno, tramposoak, trampatiak, pixkat. Itxusi, hitz hori, tramposoak... Bueno, tramposo batzuz. Baina izki bagara. Basete. Baina, eta aurrak horrek uste mazabete, magia egiten dute. Bai. Magia. Ikusi, hau superpolita ikusi, flipantea. Zari nesu, hori? Eskerrik asko. A ber, zamarra, kendu da, zamarra. Baina eski hori, a ber, Imanol, hori aur bat egiten diozu eta geratuko dira haua zabalika. Claro, baina zuk pentsatu, aur bat harritzea oso erreza eta oso zaila da. Biak. Oso erreza da, aur bati edozein txorakeritxo eginda, behar bada harritu daitekelako. Baina zuek pentsatu, aur batek ez daukala logikotasuna oraindik ondo finkatuta. Hau da, aur batek ez dakit, telebista ikusten dut, ez dakit oso ondo ikusten dagoena erreala edo faltsua den. Nik tailerrak egiten ditudanean, adibidez, magia tailerrak egiten ditudanean umeekin, asko kostatzen zaie jakitea zer den izkutatu behar den sekretua eta zer den erakutsi behar dena. Horren, prestaketa sekretu bat egin behar baldin bada, askotan egiten dute publikoaren aurrean. Ez direlako kontziente, ez dakite hori ez dela ikusi behar. Horren, oso errez izan daiteke ume bat harritza eta oso zaila ere. Claro, ez dakielako oraindik. Holan, ikastarok eta emate ituzunan ze jute zaizu gehien bat? Ze adinetako jendea gerturatzen da? Bueno, askotan depende antolakuntza ze urtetarako tailerra antolatu duen. Normalean nik eskatzen dut beti 7 urtetik gorako umeak izatea. Komentatu dizudanagatik, umeak baldin badira, 7 urtetik gora. Eta nagusiekin ere ibi izanaz, Eta hori nuen emate jozolakaz, hori eskoletatik, o... Ez, edo kulturetxetan, edo, bai. Animatzen da jendea gustatzen dago. Bai, nola magiaren mundua. Polita da gainera askotan horrelako tailerretan batu egiten direlako oso jende gaztea, 13-14 urteko gazte bat, eta derrepente aitona bat, oin jubilatu berri dana, eta bere jobei magia egitea ikasi nahi duen aitona bat. Ordan polita da, hor generazioen arteko batuketa hori magiak bideratzea. Hori polita da. Bai. Bueno, guk hemen oin, ezerrez, azkenean, arrautzak egingo diona, brillo pixkate emango dio, gorritu ingo da, eta polita bat, gero gaina, sesamoa, botako diogunez gainetik, gaina hori, bitxo. Botako diot? Bai, zure esku usten. Zenbat, berantxo? Ogeita mazazpi bakoitzen. Vale. Ogeita mazazpi, Bos gehiago? Pixka sakanatuta, hori da, bota holan, eta arrautzez bai oso botatzen, egiten da pixkat kolore aldetik eta holan triste xagoa geratzen da, baina nahi baduzue gabe jarri altera,
Eta ikusi oso, honek ez dauka inungo misterik erresa, eta gero ore hau erabilita, bestaldean daukaguna, ja pixkanaka fermentatzen ari zaigula, ingo duguna da bestera batera. Labe gabe, ingo ditugu tortilla dituko nioke, ni baina dira gehiago talo antzeko batzuk, ogi honekin talo antzeko batzuk betiak ingo ditu. Batzuk espinakakin, beste batzuk gaztarekin. Ikusiko zu, oso erresa baita, eta orea daukagunez, aprobetxatuz, oso ondo. Ahí está. Labea, 180 gradutan, eta beharko ditu honek 20 minutu labean. Eta ikusiko zue, ze goxu ateratzen dian, ogitxo hauek. Gure trukua laiztera gongo. Bueno, 20 minutu pasada dira, eta nik uste gure opilak, zute itxuzu, buiak berua daukatela. Nik uste dut hau, egin da gongo gala. Asi dira pixkat, Uste dut nola dene tokia zegoen batetik bestera, baina gerturatu dira. Hau nire amamak erakutzi ostan, ez direla beroa jan behar inoz, eta behira oinko soa dagoela gogia. Bai. Itxura ona, Itxuria ona bintzat, gero barruko aproboko dugu. Baina, bueno, normalean, ogiekin dago sogintzan da hori, hau bai dela zientzia exacto. Normalean, pixuak eta neurriak eta izaten dira, ez da izema gramo, eta normalean ondo ateratzen da beti. Ez da magia badaukan holan, dana holan zehatzin barra, ero improvisazioerako usten duen zerbait, Bueno, improvisaketan ikuste guztan dela erratu egiten garen erako. Edo pentsatuta ez dagoen zehozer gertatzen denean, ez? Ez da imaginatu aktuatzen nagola, da derrepentean, publikoko norbaitek zehozer oiukatzen duela, umek askotan egite dutelako, amangan dauka, edo brageta zabali dauka, jo que se, ez dakit, umeak zehozer esaten duela. Eta horri erantzun askarra emote askotan improvisaketa izaten da. Baina, bueno, normalean... Baina trukoan bertan ez? Trukoan azkenean hori entsaiatutako gauza da, bai. Eta hori egiten duzu, izpiluaren aurrean zuk, ero... Izpiluaren aurrean, magoen elkartean lehen esan duguna, ez da, magoekin, magoei egin, da eurek euren iritzia emotea, askotan ere grabatu egiten gara, eta gero grabaketan ikusteko. Porque izpiluaren aurrean entzaiaten baldin bauzu, zuk trampa egite osunean, behiak itxi egite dituzu, trampa ez ikusteko. Hori da, akto reflejo bada, eta benetan, zuk mago bat ikusterakoan, behiak izan dituenean da trampa egin duela. Hori esan dut, sentitzen dut, hori da trampatxe. Bueno. Horrela, badakizuen noiz egiten duen. Egu zuen mentruko bat horrein. Begiak. Jomi begietara enfokatu begietara, eta haber zer egiten digun. Egin gogu zozen? Bai, egin bat. Ni, hau utzi behar du osten, eta esan dakoa. Ore honekin, ja, ikusi zuen nola hasi zaigunago ere? Bueno, 2 ordu behar du, baina guk hemen, azkenean, ordu erdi 40 minutukin ja hasiko zaigu eta erabiliko, balio digu. Ingo duguna da, opiltxo batzuk betiak. Batzuk ingo duguz, feta gaztarekin, eta beste batzuk espinaka eta feta gaztarekin. Beteko ditu, eta labean inbearen tortilla moduan ingo ditu. Sartei batean. Baina hori, gero izango da. Aurrena, magia. Bai, eta kartekin ingo gauzatxoa, beira, hartuko ditut hauek. Bueno, pokerreko kartak dira, zigor, ni bakit zure kuadriakoak, poker jokalari trebeak direla, ez dakizu ibiltzen zaren. Nik ez dago pazientzirik. Bueno, baina zenbakiak eta koloreak desberditza dituzu, ez? Bai, oso erreza, beira. Hartuko duzu karta, guztia dira ezberdina, pikak, trebolak, diamantak, hartuko duzu nahi duzuna, eta erakutsiko jozu kamarari, eta zeukere ikusi, bale? Nik ez dut begiratuko, benetan, nahi duzun hartu? Hartu duzu bat? Bai, erakutsi guztioi, nik ez dut begiratzen benetan. Eta bisatu erakutsi duzunean kamera, Erakutxezu? Kusi duzu, ez? Bai. Eta sartu hortik nahi duzun tokian, perfecto. Eta nahaztu kartak, nahaztu ondo. Ikusi zelako, karta guztiak nahazten bakizu oso ondo, sukaldaria zara. Eta zuen atarako duzu emendik. Nik ez dut aterako. Begira, karta guztiak ezberdinak, pikak, trebolak, diamanteak, bai, ere esan duguna, pokerreko kartak denak ezberdinak, oso importantea, begira. Zaietuko gara, horrela, ebakitzen, bat, ez, hauze, nik uste dut hau dela, begira, zigor, zeure karta. 7 bihotza, bai edo ez. Etzan, bueno, 7 barkatu. Ez, begira, 7 bihotza hartuko dugu, eta hementxe gertu jarri, Eta horrela egindak, nik uste dut orain bai. 2 diamantea zigor, zeuk aukeratutako karta, baina begira, ingo gu gauza bat pixka bat zailago. Hartuko dugu begitu mauketatik. 2 diamantea, jarriko gu hemen lehen 7 bihotza zaun bezala, igurtze egingo dut, eta bihurtuko da zeuk pentsatzen duzun kartan. Claro, karta hartu egin duzu,
Oin eskatuko dizut pentsatzeko, karo, zeure buruan ezina sartu. Bai. Edo behintzat hori pentseta dozu. Ordu... Sigo. Ni ya ez da izan pentsau, bai. Batetik 10erako nahi duzun zenbakia. 7. Ez, baina ez esan. Ez dut esan, Sekretuan gure. Nahi duzu 7, nahi duzu aldatu, Vale, batetik 10erako nahi duzun zenbakia, eta orain nahi duzun makila, bihotza, trebola, diamantea edo pika. Vale, orain nibiko diamantea igurtzi ingo dut. Prest, Bat, 2 eta 3. Eta zein da zeure karta esat? Bihotza 9. Bederatziko bihotza. Bai, bueno, ez tozu nahiago batekoa, eske jende guztiak esaten du bateko. Bai. No, eske eklaka gau, ez da zer pasatzen behira horrela egin, bilatuko dute, no pasa, entxoen, parkatu, segundotxu bat. Lehen esan didazu zer egiten dugun, fallo egiten dugunean. Improvisatu, begira, putz egin, eta horrela ja, ez dago gaizki egindakorik, ez dago gauza txarrik orduan ez da zer gertatzen, zigor. Eski imaginatu momentu batez, zeure sukaldean bertan, momentu batez, hemen dagoen maitxo bat, bera ez, gora begiratu, begira. Hemen horrela egiten dugula, eta hemen karta bat azaltzen dara. Eta karta hau dela bateko, zein izan duzu? Bederatziko bihotza. Bedatzi, parkatu. Orain bai, bedatziko bihotza, orduen bai, karo. Ugurtzaren mazua. Hau bai antan ningo basidan, magian esango, trukoa dauka, ez dakiz zer. Ez da zulorik, ez? Eta zuk esku txikisa dekozu, Esku txiki dauzkat, bai. Horre, esku hondiak izate hori izango zan, ez? Gehiago izkutatzeko, ero. Bueno, gehiago izkutatzen da, baina torpeagoak izaten dira, ez? Ez dakit. Bueno, ya está. Nik uste